Bueno, 1940an uste dut pixkot aintzinetik edo aintzineko urteetan hasi zirela mazela gazte talde bat lesakan, eta hasi zirela, bueno, gaztentzat eta ekitaldik eta antolatzen. Bino batez ere arrazoi nagusia izan zen futbol talde bat sortzia edo futbol klub bat sortzia. Horrez gain ere, bertze ekitaldik antolatzen zituen talde bat izatea ere nahi zuten, eta horrela hasi zen batez ere, edo garrantzi gehiago zuen arrazoiak, izan zen futbol talde bat sortu nahi zutela 1940an, dagoenek uste dut elkartzen zirela eta futbolin aritzen zirela gazte talde bat, eta hor ja sortu zen beti gazte izenan barrenin, futbol talde bat, mutil gaztina, eta horretaz aparte errandu dena. Bertze ekitaldi batzuk, kultur eta kirol jarduera batzuk ere antolatzen zituzten bai. Izenak ezakizkita erraten badakit lehenbiziko presidente izan zela Jose Mari Irigoyen, horrela agertzen da, Aitor Arotzenak 2000 urtean idatzizun liburun, hor agertzen da lehenbiziko presidentea, lehenbiziko akta agertzen da hor, eta hor Jose Mari Irigoyen zen pixkot presidentea, lehenbiziko beti gazten barrenin, edo izen horren barrenin sortu zen klub berri horren lehenbiziko presidentea, eta berekin batera, herrian ere uste dut ezagunak ziren bertze gazte talde handi bat, edo mordoxka bat bildu zirela hortan bai. Izenak ezakizkita erraten, baina. Bai, futbolaz aparte, zen ere pilota talde bat, txirrindularitza talde bat, uste dut atletismo talde bat, eta ez dakit zerbait uste duten mendi talde bat ere. Gaur egun, gainera, horietako batzuk ere segitzen dutenak. Bino, bai, garai hortan lehenbiziko sortu ziren taldeik futbola izanen zen garrantzia handina zuna, edo, azkenin arrazoi nagusia hori, bino gero hori da, atletismo talde bat bazen, mendi taldea, txirrindularitza, eta pilota ere. Hasi ziren kudeatzen, pixkote herrien bai. Bai, hori da, errandudan bezala, badire batzuk oraindik ere mantentzen direnak, eta horietako batzuk dire txirrindularitza mantentzen dugula, badago talde txiki bat, gainera lorpen handiak ditunak ere segitzen dunak aintzinera, mendi taldik ere segitzen du aintzinera, eta kontrara, pilotak ez du segitzen beti gazten, bai herrien, arkupe elkartik hartuzun horren ardura, eta pilota beraiek kudeatzen dute, eta gero atletismoa ez dugu. Eta urtetan zehar sortu dire bertze talde batzuk, batez ere erranen nuke kulturan, bai, horiek mantentzen dire, 1940 bai. Bai. Bai, gaur egun, baditugu talde egonkor batzuk, kirolan bezala, talde egonkor batzuk urte guztian zehar lanin segitzen dutenak, elkartzen direnak astero-astero, ikasturtean zehar, eta gero badire bertze ekitaldi batzuk aparte edo puntualak direnak, antolatzen ditugunak urtin zehar direnak, urte honitzetan edo urtero berak direnak, eta badire bertze batzuk berriak edo jaz direnak antolatzen, edo hor gora berak dire beti bezala. Bino talde egonkorrak kulturan ditugu irakurle taldea, beti gazte kantari, ibiltzen direnak kantak ikasten eta kantatzen. Musiko talde bat, lerro dantza talde bat, joskintza talde bat, eta uste dut horiek direla. Talde egonkorrak ditugunak ikasturtin zehar elkartzen direnak astin behin gutxinez. Eta gero baditugu bertze ekitaldi batzuk urtero gauzatzen direnak, izaten alda ajuarriro lehiaketa adibidez, ferin barrenin antolatzen den urteroko ekitaldia dela, gero badire arbolaren eguna, badire ezagutu ezagun lesaka lehiaketa, lesakako bitxikeriak lehiaketa ere, eta gero, urtin zeharre antolatzen dire gai desberdineko eta mota desberdineko hitzaldik, edo horrelako ekitaldik ere baditugu argazki lehiaketa, argazki ralia, margo lehiaketa, baditugu bai. Nahiko estua erranen nuke, egia da kultur talde agian gutxiago daude, kirol talde gutxiago daudela kultur talde bino, kultur talde haunitz daude lesakan, eta gainera haitz aktibo daudenak denak, ez bakarriku. Eta, harreman haitz estua,
orain dela urte gutxi sortu zelako, eta hori da baita arrazoi nagusi bat nik uste, sortu zen Sorgintxulo deitzen diogun bilgune bat, dela Lesakako kultur eragile guzik biltzen ditun bilgune bat, elkartzen gara hilautin behin, udan egiten dugu pixkotatxe den aldia, baina ikasturtean zehar hilautin behin gelditzen gara, eta sortu zen pixkot ikusta hainbertze kultur eragile ginen ez, eta hainbertze kultur ekitalde antolatzen ziren ez herrin, pixkot bat bertziri ez zapaltzeko, ez? Bat bertzin gainin ez antolatzeko gauza, ze ikusten genuen, bazirela gauza honitz antolatzen zirela, nahi gabe, elkar aditu gabe momentu berin, eta orduan jendik ez zuela aukera dentara ailegatzeko, ez? Eta pixkot hori kudeatzeko eta agenda bat sortzeko, bat bertziri ezanpatzeko egiten genuen lana, azkenin denak egiten dugu lana, eta hau kultur talde batin egotia bertze gauza honitz bezala lana da, eta pixkote zanpatzeko lan hori, eta guk bakoitzak egiten duen hori ikusteko aukera izateko herritarrek, ez? Eta hortaz aparte ere, badugu talde guzikin harremana, bai gazte taldikin, bai denakin, eta bat bertziri uzten dizkiogu gauzak antolatzerako orduan, ez? Adibidez, pasaren asteburuan gazteguna izan genuen, eta gu baditugu hemen mahaiak eta kabaietik eta aulkiak eta orduan urtin ziarra unitzetan egiten dizkigute eskaerak, talde desberdinek, bai eskolak edo ikastolak edo behar dutenek eskaera, erabiltzen alduten gure materiala eta noski baietz eta gauza bera mastegikin, mastegi zelaiagia da udalekoa dela, baina guri uzten digutela urtin zehar batez ere futbola praktikatzeko, eta kasu hortan hor ere dugu material pil bat, kirol material pila bat, eta dozeinek bihar duela, Herriberako futbol kampusa heldu dela eta bihar ditula baloiak edo aurten ere kirol udaleku batzuk egonen direla Lesakan ere materialen bat bihar baldin badute, noski beti ere uzten zaiet, hartu eman hori beti bada. Bai, gure finantziazio gehiena heldu da gure bazkideen gatik, ez? Gure bazkideek urtin pagatzen dute kuota bat, ez da altua, baina baditugun nahiko bazkide, orduan normalin diru sarrera handina hortik heldu da, bazkideek pagatzen duten kuotetatik, eta gero ekitaldi desberdinak antolatzeko ere eskatzen ditugu diru laguntzak udalari, eta diru laguntza horiek edo diru laguntza horiekin, ez, aintzinera eraunten ditugu urtin zehar egiten ditugun ekitaldi desberdinak edo jarduera desberdinak, bai. Bai, baditugu bai kirolan eta bai kulturan. Kirolan hasteko, orain dela 2 denboraldi, uste dut ez banago oker, 2021-2022ko denboraldin, erranen nuke, bai hori da. Gure futbol talde 3. mailan egon zen, aritu zen, historian lehen aldiz. Eta futbolin adiez hori izan da lorpenik handina, lehen urtin ere, 2022-2023 denboraldin juvenilak ere lortu zuten Euskal Ligara igoera eta Euskal Ligan aritu ziren. Eta futbolin pixkot horiek biek, egia da futbola dela jende gehien biltzen duen jarduera, bino emaitza aldetik edo lorpen aldetik hor dugu sokatira taldea lorpen handiak lortu ditunak. Sortu zenetik, orain dela 25 urte, zakit seguro zema den, baina bai, geroztik munduko txapelketatan ibiltzen dire, aurten ere bertan egon dire, Euskal Herriko txapel guzik lortu dituzte aurten, Nafarroko Bizpahiru ere, eta gero munduko txapelketan ere urrezko domina, uste dut aurten 11 izan direla, eta tartin urrezko dominak ere, eta historia egin duten oski hor, errekor guzik hautsi dituzte, eta pasaren urtin ere izugarrizko lorpenak ekartzituzten munduko txapelketatik, eta aurten gauza bera lehen aldiz ere emakumik urrezko domina lortu dute, talde mistoak ere. Hor erranen nuke batugula lorpenik handienak emaitzei eta dagokionez. Eta txirrindularitzan ere, hor dugu Luciano Michelena, lehen urtin munduko 3. izan zela, master kategorian, eta aurten ere munduko txapelketa jokatzeko sailkatu dena. Bai. Momentu honetan baditugu ia 1.600 bazkide, 1.460 hartin ditugu. Ia hori da, 1.600 bazkide. Eta kopuru hori gainera geroz eta handiagoa da urtetik urtera, ni sartu nintzenetik, eta uste dut 2020 zuzendaritza talde berria sartu zenin, uste dut 1.300 bat zeudela, eta 2020tik ona, 4 urtetan.
zifra hori handitu da, eta urtetik urtera handigoa izan da. Gehien bat lesakarrak dire. Bino egia da bortziritarrak ere baditugula haunitz, batez ere futbolin edo aritzen direnak, bino badire joskintza taldin ere aritzen diren emakumik bortziritarrak direnak, eta horiek ere dire bazkide. Eta gero pixkot ingurura joaten da zabaltzen, ez? Kuriosua da, urtin behin batzar orokorra egiten dugunin eta teitzen ditugu golko datuk, ez? Kuriosua delako ikustea, nondik edo non ditugun guk bazkidik, eta badire olako herri eta hiri, bai Euskal Herrin, bai Euskal Herritik kanpo, ez? Kuriosua dena, ez? Ikustea segurazki lesakarren bat dela, ez? Horre bertzelekutan bizi dena, eta oraindik ere mantentzen dula bazkide izatin, kontu hori, ez? Bino bai, gehienak lesakarrak dire, eta lesakan bizi den jendia da. Pues orain ez zait heldu, bino badakit Euskal Herritik kanpo badela, baten bat, gero adibidez kuriosoa Donostiko, ez, bat, edo Iruñin, edo badire horrelako, ez duzunak espero, ez? Badakit badela, Euskal Herritik kanpo bat, orain ez zait heldu nondik den, bino segurazki lesakarren bat izanen da bizi dena, ez? Eta hori da, igual Iruñin badago badire bizpairu, ez? Bazkide direnak, eta kuriosua da pentsatzea, norri zanen den. Segurazki hori, lesakarren bat, bino. Bai, hori da, aipatu dudan bezala, baditugu alde batetik talde egonkorrak direnak urtin zehar edo ikasturtian zehar batez ere lanin aritzen direnak gauzak eskaintzeko edo jarduera desberdinak eskaintzeko herrian, eta horiek dire, kirolan hori da, futbola, txirrindularitza, mendia, horiek erranen nuke direla, eta gero, lasterka talde bat ere bada, eta horietatik ateitzen dire zenbait ekitaldi, ez? BTT lasterketa, lesakako mendi lasterketa, mendi itzulia bi urtetik behin duguna, gero, futbol denboraldia noski, eta futbol denboraldien barrenin edo aparte, ligan aparte, egiten ditugu futbol torneo desberdinak, edo lagun artekuk, edo harremanak bertze klub batzukin eta. Eta gero kulturan, hori, joskintza tailerra dugu, hain dela 2 urte hasi zena eta arrakasta izugarria duna gainera, orduan, ongi doai eta uste dut ere, luzera begira ere izanen dugula. Gero badugu argazkilaritza talde bat, garai batin, igual indar gehiozuna orain gutxigo bino hortik edo talde hortatik bideratuta, antolatzen direla argazki lehiaketa eta argazki ralia, eta batzutan edo noiz behinka irteraren bat ere argazki kateitzera. Badu gure bai irakurle taldea, beti gazte kantari, beti gazte lerro dantza taldea, musiko taldea, ez? Eta horiek elkartzen dire astin behin, hemen bertan gehienak, irakurle taldea liburu bat komentatzera, jautin behin, eta musiko eta lerro dantza eta beti gazte kantari, ez, astin behin gelditzen dire, ensaiatzeko, dantzatzeko, kantatzeko. Eta hortik ere ateitzen dire, herri desberdinetan eta lesakan egiten dituzten emanaldi desberdinak, eta gero hortaz aparte, ekitaldi haunitz egiten direnak hezkuntza zentroekin ere, arbolaren eguna, lesakako bitxikeriak, ipuin lehiaketa, badire, eta horiek errepiketzen dire urtez urte. Ajuarrero lehiaketa errandu dana lehen, ez, ferin barrenin, eta bai. Eta gero nik uste, gero sortzen dire hainbertze ekitaldi urtez urte, badira batzutan ekitaldi batzuk behin egiten direnak eta gero ez direnak errepikatzen, eta urtero izaten dugu ideia berriren bat, edo gure taldik, talde egonkor horietatik ateitzen diren, ideia berri batzuk pixkot gauza berrik antolatzeko, edo interes berriak agertzen dire, hitzaldi bat, liburu aurkezpen bat, edo zerbait interesatzen zaiena beraiei hori ere antolatzen da, eta saiatzen gara, urtin bitan edo hitzaldiak ematen, horiek, erran bezala, desberdinak izaten dire urtero, bino, bai, eta azkenin horiek dire gure lorpenak ere, jendia elkartzia, astez-aste, eta eskaintzia herritarrei espazio bat aisialdirako, ongi pasatzeko, eta beraien interesak ere asetzeko, orduan, bai. Bai, haunitzetan erraten dugu gure emaitzak edo oso katiranak aipatu ditudanak, edo azkenin dire hori da, dominak eta emaitzak garaipenak, bino bai egia da bertze motatako lorpenak ere ditugula, eta horiek ere horixe bera direla, bai jendia elkartzia, jendiri aurrei, adin desberdinetako herritarrei eskaintzia espazio bat,
harremanak egiteko ere, ze beti gazte kantari, irakurle taldin, lerrodantza taldin ere ibiltzen dire emakumik, normalin edo gehienak jubilatuak direnak, eta adibidez beraiei eskaintzea espazio bat, astin behin elkartzeko, harremanak egiteko beraien artean, eta batzutan ere, joskintzan aipatu digute behin mino gehiotan, ez? Igual ez duzu espero eta herrit, 2008 gara, eta denak elkarrez ezagutzen dugu, bino noski ez dugu harreman bera batzukin bertzikin mino, ez? Eta bai beraiek ere harritzen dire, ez? Nola joskintzara etorri, ez? Eta arratsalde bat pasatu, persona batekin uste duzuna, igual ez duzula deus ere ikustekorik, edo ez duzula inongo harremanik eduki inoiz, eta bapatin uhartzen zara edo ikusten duzu elkarrekin ongi eramaten direla, eta zergatik ez harreman berriak sortu eta sorpresak erami, ez? Eta guretzat hori da berexina, eta horrek ere ematen dugu indarra lanin segitzeko eta gauzak antolatzen segitzeko, noski. Bai, egia da, badugula elkarte hau herri erdien dagona eta horrek ere laguntzen du, jendeik identifikatua du dagoneko hemen gaudela, eta badaki bastin behin elkartzen garela astirtetan eta zerbait behar badu ona etortzen aldela, eta gero ere mastegi dugu, mastegi azkenin ikasturtian zehar atxaldero betia dagoen espazio bat da, eta jende haunitzek erabiltzen du, eta jende haunitzek pasatzen du arratsaldea hor, bai aste tartez eta bai aste burutan ere partidua dagonin, ez? Eta nola integratzen den, pixkot horrekin, ekitaldiak antolatuta, talde hoiek edukita, eta azkenin herritar haunitzek parte hartzen dute egiten ditugun ekitalditan, eta gainera parte hartu, normalin, ez, egunerokun. Eta gero badugula bolondrez sare izugarri bat, batzutan ere txiki gelditzen zaiguna, ez? Eta animatzen diogu beti jendiri gurekin etortzea laguntzera edo zein gauzetan. Bino bai, edo zein ekitaldi antolatzen dugula, badire ekitaldi handik antolatzen ditugunak eta bihar dugula laguntza, gauza txikiena egiteko ere, ez? Batzutan ez da pentsatzen zenbat lan ekartzen duen, ez? Horrelako ekitaldi bat antolatziak. Eta gero badugu hori, erran bezala bolondrez sare handi bat, gehienetan persona berak dire, ez? Egoten direnak mastegin asteburutan, eta gero mendi irtera bat antolatzen dutenak, eta pintxoak egiten dituztenak, ez? Ekitaldi baterako. Eta pixko tola integratzen da nik uste, eta gero erran bezala edozein ekitaldi antolatuta, saiatzen gara gainera herrira teitzen, kalera teitzen, eta hor ere ikusten da, ez? Antolatzen ditugula gauza pil bat urtien zehar, eta eskaintzen ditugula gauza desberdin haunitz. Nik eraunten dut 2 urte hemen, eta uste dut ni baino lehenago, bazegon bertzen neska bat komunikazio arlonez laguntzen, eta ni sartu nintzen bera kanpora joan zelako, eta nik pixkot segitu dut, noski gauza berrik egin ditut, bakoitzak gainera sartzen dio, ez, bere pixkot, bere esentzia edo nola baita errateko. Bino, berak uste dut egin zula berexiki lan izugarria komunikazio arlun, ez, irausteko, bai sare sozialetan, bai WhatsApp difusio talde batzutan baditugula gure bazkidikin, irausteko zer egiten dugun, ez? Eta horrek ere uste dut ekarri zula aldaketa handia elkarteri berari, ez? Elkartik eraunten jo, 84 urte, ez? Gauzak antolatzen. Bino egia da, igual komunikazioan etzela gitz trebia edo zuzendaritza taldin zeudenak, igual etzirela edo etziotela garrantzirik ematen bertzerik gabe komunikatzeari edo sare sozialei noski, ez? Eta azken urtetan horrek guziak izan duen gorakadakin, bai sartu zela, Olaia Otxoteko bera sartu zen zuzendaritza taldin komunikazio arlun, eta berak eman zion, izugarrezko astinaldia, ez? Gainera neri pasatu zian horri bat, dena eskeman jarrian nola egin, hau non publikatu, hau nola publikatu, ez? Eta pixkot hori izan da segitzean eretzat, eta horrekin ikusi da, ez dugula deus berririk egin, bino egiten genuen guzia komunikatzen genula, eta modu hortain jende haunitzek azken urtetan erraten bino zenbat gauza antolatzen ditu beti gauza, eta bai bino urte pila bat eramate ditu gauza hauek berak antolatzen, ez? Guk ez dugu deus asmatu. Bino bai egin dugula pixkot esfortzu hori, ez? Sare sozialetan dena publikatzeari edo gehiena, irausteari zer egiten dugun, eta gero hori gure bazkidekin dugu WhatsApp difusio talde bat, eta hor ematen ditugu hitzordu guzin berri,
eta edozein berri dagoela elkartein ere hortik zabaltzen dugu eta hola eskura dute, bazkidik ere egiten dugun guztia. Eta hori izan da, pixkot teknologia aldinez egin dugun aldaketa. Sare sozial guztietan egon eta presente egon jendik eskutan beti edo mugikor hartan, ez? Egia da, orain dela gutxi izan dela zuzendaritza taldin ere alde hortatik aldaketa bat, azken urtetan badire zuzendaritza taldin urte pila bat eraunten zituzten personak utzi egin dutela zuzendaritza taldea eta sartu garela jende berria eta egia da jende berri hori gaztea, nahiko gazte garela edo gazteagu garela, ez zeudenak bino. Eta, joan gara pixkot gainera berritzen urtetik urtera, momentu batin bihar zuten komunikazio arduradun bat orduan Oleia sartu zen eta gero ni, zuzendaritza taldea berritu zenein 2020 urtein ere sartu ziren Ander eta Maia dagoneko zuzendaritza taldin zeudenak, bino, presidente modun Ander jarri zen eta noski berere gaztia da, ez, eta azken urtin, bertze bi veteranok utzi zuten zuzendaritza taldea eta sartu ziren bertze bi mutil, 40 urte inguru dituztenak, hortiko 30-40, eta bai, azkenin, oraintxe bertan bagara zuzendaritza talde berri nahiko gazte bat, eta ez gara 50 urtetik pasatzen, orduan bai, gaztia, eta nik uste horrek ere erakartzen dula pixkotez, azkenin gure ingurun badakite, beti gazten gaudela, eta badakite guk antolatzen ditugula, antolatzen diren ekitaldik ez, eta nik uste lagundu dula ere, alde batetik ikustera zelan egiten den, beti gazten, zelan izugarria egiten da, gauza guzik antolatzeko, eta pixkot, beraiek ere uhartzeko ez, urtetan lanin aritu direnak, beti gazten, eta segitzen dutenak ere naizta zuzendaritza taldea utzi, zenbat lan egin duten herriangatik, beti gaztengatik, ez, eta herritarrengatik ere. Orduan, laguntzen du pixkot hori, zaila da gero jendia erakartzia bolondrez gisa, ekitalditan eta parte hartzeko, uste dut ez dela bakarra gure arazoa, arazo orokorra dela bertze kontutan ere, pixkot kostatzen da, baina hori saiatzen gara bideratzen futbol taldeetatik, azkenin futbol taldeetan ere baditugu gazte pila bat, herritar ez dakiten nintzen atraituko sobera erratera, baina euneko 80 bai futbolan dagola, eta saiatzen gara hortik bideratzen, ez, ekitaldi baterako behar baldin badugu laguntza, pixkot horrat atia jotzia ez, eta erratia haizu juveniletako baten bat etortzen alda gurekin, edo ez, regional mailako norbait konprometitzen alda egun hortan hau egitera, eta normalin erantzuna izaten dugu, eskatuta horrela etortzen dire, eta ongi, eta hor biltzena, pixkot gazteri gehiena, eta hortik ere saiatzen gara engantzatzen, ez, nolabait gazti gurera. Bai, hori da, gure bertze lanketa bat edo erronka bat edo gehiago, egin nahi dugun lan bat ere, ez, berdintasunin. Uste dut azken urtetan ere futbolin egin dela lanketa berexi bat hortan, bertze taldeetan ere noski bino egia da, nahiko parekatua dagoela momentu honetan elkartea erranen nuke, eta batez ere futbolin ez, azken urtin sortu ahal izan ditugu bertze bi talde emakuminak, eta horre ere ikusi genuen, bazela zailtasun bat, igual gehiago dela futbolari bideratu, bino futbolan, pensatzen dut, kirol gehienetan ere hori pasatzen dela, bino futbolin aietzen dela momento bat galtzen direla emakumik non batean eta galtzen direla emakume taldik eta guk hori ez dugu pasatzea nahi, ez, guk mantendu nahi ditugu baditugun taldik, eta ikusi genuen agian formula bat edo izaten altzela arrobitik edo beko taldetatik hasita talde ez mistoak egitea, ez, gizonak alde batetik eta emakumeek bertzetik. Horrela ere adierazi ziguten emakume gehiok parte hartuko luketela. Eta horrela izan da, hasiera batin zailtasunak ikusi genitun, ez genulako ikusten jende honitz animatua futbolin aritzera kategoria horretan, Alebin Benjamin mailako kategoria da. Bino azkenin talde bakarra, ez, intentzioa zen talde bakarra osatzia, eta azkenin bi talde osatu ziren, jende emakume pila bat animatu zirelako futbolin, eta pentsatzen dut mantenduko dela, eta gauza bera kadete infantil mailako bertze talde bat dugu, eta pixkot ikusi genuen, igual paus hori eman barra genula, bermatzeko, hemendik urte batzutara, regional mailan aritzen diren
taldia osatzeko zailtasunik ez genula izanen, ez? Ze, bueno, gizonen taldin ere, ja maila horretan pasatzen da, ez? Zailtasunak daudela, jendia konprometitzeko, azkenin ja 18 urtetik goitxi delako, eta, bueno, bai ikasketak, bai lana sartzen direlako, eta, bueno, zailago da horrelako konpromezu hartzia, ez? Bino, bereziki emakumetan oraindik ere zailago, ez? Gehienak kanpun ari dire ikasten, eta, bueno, zaila da, konpromezu hori hartzia. Eta ikusi genuen, haian izaten altzela formula bat, ez? Bueno, berdintasun hori mantentzeko eta maila guztietan ez emakumik edukitzeko futbolin aritzen. Eta hori futboleko kasua da, bino, bueno, bai, saiatzen gara beti ere horrelako erabakik hartzen eta bai hizkuntzatik hasita, bai euskaraz bai gazteleraz, hizkuntza ere zaintzen, inklusiboa izateko eta berdina izateko eta berdintasunarekin ez konprometituak egoteko noski. Pues egia erranta ezakita, noiz jarri pentsatzera non egonen naizen hemendik 10 urtetara, bino egia da behin konpromezu hartuta, eta gure ingurun ere hori ikusten da ez, behin konpromezu hartuta elkartikin, zaila dela guztia. Ze ikusten zu ze beharrezkoa den horrela, modu voluntario batin eta auzolanin ez, errateko modun, antolatzia gauzak, herritarrentzako eta herriak disfrutatu ahal izateko, eta zaila da guztia, lan handia da, bino, bueno, aldi berin ere kontrara, haunitz ematen dizu lan honek, eta haunitz ematen du ez, holko elkarte batin egotiak, haunitz ikasten da. Eta, ez dakit non egon naizen, eta beti gazteren nola egonen den, bino, espero dut modu berin egotia, edo bederen, bueno, gauza desberdinak antolatzen egotia, eta beti ere garaiari egokitua, ez? Hauniztan pensatzen dugu ekitaldi bat betirako egonen dela hemen, edo talde bat betirako dagoela hemen, eta, bueno, historiak irautsi duen modun, ez soilik elkartin ez, gauza nitzek gora berak izan txuzte, ez? Eta igual garai batin jaetzen ekitaldiren bat antolatzen, jendiri ez zitzaiolako interesatzen, eta gero berreskuratu dugu, edo gauza berrik sortu ditugu, eta, bueno, ikusiko da, ez? Pixkot momentun ere zer duen interesa, edo zer pizten duen jendin interesa, eta, bino, hala ere, espero dut hemen egotia, eta edo barrenin edo kanpotik, ez, ikustia beti gazteko sasuntxu segitzen dula, eta gauzak antolatzen segitzen dula, eta jendiri gauza berrik, eta bihar duen. Jendiri gustatzen zaizkion gauzak ez, antolatzen segitzen. Eta nesakak behar. Bai, nik uste azkenin, bueno, nire adineko edo pixkot nire inguruko jendik ikusi dula, batetik lehen aipatu dudana, ez, zelan egiten duen beti gaztek, ze hurbiletik ikusita, aditu diate 1000 aldiz, badugu hilera, edo badugu hau antolatzeko, edo egin barra dut hau, edo bertzela, ez? Eta pixkot lagundu dula zabaltzeko eta ikusteko gehiago zelan den hemen egotia, eta bertzaldere, bueno, beti bezala, ez? Jende eta adin desberdineko jendia ordezkatu egotia zuzendaritza taldin, da pixkot berme bat ere, jakiteko zuzendaritza taldik ze antolatzen duen, aldun, jende desberdinantzat ere, ze bakarrik edo soilik baldin baginen 18 urteko ez gaztik, igual ikuspegi mugatua izanen genuke, eta alderantziz, ez? Baldin bazen, ez dakit, 60 urteko talde bat antolatuko zituzten gauzak, bai, beraientzat interesa dutenak, ze zaila da, ez? Jartzia bertzin lekun, bertzerik gabe, zaila da jartzia, zure adinez duen persona baten lekun eta ikustia ze interes duen, oiek, ez? Zuri igual iduitzen altzaizu horrek ez duela interesik eta alderantziz gero talde hori edo ekitalde hori bete-betia dago, ez? Eta pixkot adin desberdinak ordezkatuak egotia eta, bueno, generazio berriak ere egotia, pixkot bermatzen du hori, ez? Denentzat ere egonen direla ekitaldik antolatuk. Eta gero bertzalde ere, ematen dio freskotasuna, jende berria sartzik edozein lekutan, ematen dio freskotasuna, ze azkenin urte haunitzez hemen dagonak badu esperientzia handia, badaki nola antolatzen diren gauzak eta badaki urtez urte izan diren arazoak eta izan diren gauza positiboak ez ekitaldiren batin adibidez,
Bino, jende berria, eta hori beharrezkoa da, noski oraindik ere kontatzen dugu beraiekin gauzak antolatzeko badakitelako haunitz, ez? Eta batzutan zuri gogotzen zaizuna ideia hitzona dena, igual ja orain dela 10 urte ere suertatu zenez horrela egitea, eta etzen bat ere ongi ateri ez, eta horrelako gauzak aditzia ezin bertzekoa da. Bino, hori da. Sartzen baldin bada jende berria da jendia ez dago nekatua, ez? Azkenin urtepil batez hemen egotik hori ekartzen du nekia, ze gogoz egiten den lana da, eta gogoz egin dute lan hemen egon direnak urtez urte, eta guainik ere segitzen dute gogoz lan ingurekin, baina, noski nekia ere ekartzen du, eta nekatu ere egiten da jendia, ez? Orduan, da hori, jende berria sartzik ekartzen du freskotasuna, gauzak egiteko gogua, gauza berrik, ideia berrik, eta hori ere beti lagungarria da, ez? Oreka hori izan ta gainera, ez? Pixkot, veteranoak direnak oroitarazten ze urtetan zeatei den ongita ze gaizki, eta gero, edozein ideia berri, garai berritara ere egokitzeko igual errastasun gehiago edo ikuspegi gehiago bertzerik gabe, ez? Hori da. Eta hori ekartzen du, jende berria sartzik, bai. Batez ere, urtez urte izaten ditugun bazkide berrik, izaten dire edo futbolin apuntatu diren aurrak eta beraien gurasuk, ez? Gure ekitalditan parte hartzeko, gure ekitalditan ez, gure talde egonkorretan parte hartzeko bazkide izan behartzara. Orduan, izaten dire arrazoi desberdinak, bino normalin urtarrilin ez barkatu. Ikasturteekin batera, hori da, ikasturte hasierakin batera hasten da futbolaren oski, eta horri izaten dugu gorakada haundina. Eta urtez urte izaten ditugun bazkide berrik batez ere izaten dire horik. Futbolin hasten diren aurrak eta beraien gurasuk, bai. Guk, erran bezala badago zuzendaritza talde bat, uste dut 9 kide garela, bakoitzak badu pixkot bere arloa, ez? Badugu presidentea, badugu gero 2 administrari, diruzaina, eta gero kirolaz arduratzen dena, kulturaz arduratzen diren bertze bi, eta gero pixkot presidente ordea eta material arduraduna dena, eta gero ni komunikazio arduraduna naizena, ez? Eta erabaki gehienak hartzen dire hor, gu biltzen gara astin behin, aste hartetan momentu honetan, elkartzen gara eta erabakitzen dugu nola egin, noski urte hasieran egiten dugu zerrenda bat, ze ekitaldik antolatu nahi ditugun eta ze heldu den urte hortako, ze egin den plana, ez? Urte hortako eta ekitaldi hori hurbiltzen denein, hasten gara lanin horren bueltan. Eta erabakik haunitz hartuak daude, urte haunitzez antolatu direlako ekitaldi horiek, ez? Eta badire, erabaki haunitz hartuak daudenak edo, pixkot beti gauza bera direnak, ez? Eta gero erabaki berrik, erran bezala, zuzendaritza talde hortan hartzen dire, beti ere adituta jendin eta gure bazkidin iritzik, egia da ez ditugula hartzen guk soilik erabakik, azken erabakia bai astirtetan hemen bileratan hartzen dela, bino bai lehenagotik bildu garela erabaki horren protagonista den jendikin, ez? Baldin bada futbol talde baten erabaki bat, normali, entrenatzailekin, jolakalarikin, gero bertze ordezkari batzukin ere solasten gara, eta beraien iritziak eta beraien nahiak adituta hartzen dire erabakik, ez? Betire gehiengun gustura saiatzen gara, beti ere ez dugu ongi egiten noski, ezin da den ongi egin, bino, bai, pixkot ikusita zer den elkartintzat hobe eta zer den elkartia osatzen duten persona horientzat ere hoberena, ez? Gehien bat erran bezala hori izaten da, ez? Futbolin hasten edo hasi berrik diren futbolari gaztik. Eta kezkak, erranen nuke izanen dela, espazio bat eskaintzia ez aurroiei gustora egoteko, futbolin aritzeko eta jostetan aritzeko, ez? Hori da pixkote helburua gurea gure klub edo gure kirol taldeetan, ez? Ez bereziki lehiakorrak izatea, ezek eta disfrutatzea kirolaz, ez? Eta hori erran nuke, eta gero orokorrin edo orokorrago begiratuta, ez dakit zeintzuk diren zehazki kezkak, baina nik uste dela hori, ez? Pixkot guk ere antolatzia edo guk eskaintzia ere espazio batzuk,
non jendik disfrutatuko duen edo jendik beraien interesak ere beteko ditun, ez? Eta unitzetan etortzen zaigu jendia gainera horrelako ideiak botatzera, ez? Eta zeba ez duzu antolatzen hau, edo bertzia. Eta guk den hori guztia apuntatu eta astearteko bileratan aditzen dugu eta konpartitzen dugu, ez? Denekin. Orduan, bai, gehien bat izan entzen hori, igual jendik nahi dula guk segitzia gauzak antolatzen, beraien interesekuk direnak, ez? Eta hori segidan erraten egute. Bai, aldaketak badire, ez? Eta adibidez etortzen zait hola segidan burura menditaldia, ez? Menditaldia oroitzen ez nintxikian nintzenin, ni nire gurasukin eta beti gazteko mendirteratan parte hartzen nula, ez? Txiki-txikia nintzenetik, eta gero bai hor, azkenin nera bezarun eta uste duzu pixkot edo egiten duzu bertze planak orduan igandetan mendira joatea, igual ez da sobera interesekoa, ez? Momentu horretan. Eta bai gaur egun ikuste dutela adibidez hori ez dagola. Bino, ez dut uste denik ez beti gazten kontua, ez lesakako kontua berexiki, uste dut kontu orokor bat dela, ze azken aldin nik uste aditu dela bertze klubetan eta horrelakuk, ez? Azkenin beti persona berak direnak mendirteratan parte hartzen dutenak, eta falta dela pixkot hori, gaztik animatzia, taldin joatera mendira, familiak edo aurrak, edo ez, pixkot horiek ere animatzia holko planetara. Nik uste bertzerik gabe ez dela mendira ez direla joaten, uste dut mendira joatearen afiziuk segitzen dula, bai hemen eta eskualdin, Bina uste dut bertze modu batin joaten garela mendira, ez? Edo bakarrik, haunitzetan, edo talde txikiago batzutan, ez? Pare bat lagunekin, edo hori. Pixkot hori dela, ez? Ohitura desberdinak daudela alde hortatik. Eta gero, bai, seguro, gero adibidez argazkilaritza taldik ere azken aldin indarra galdu du, urte batzutan egontzen nahiko aktibo eta gauzak antolatzen, edo jarduera desberdinak antolatzen, orain pixkot geldirik dago, bino hala ere baditugu, baditugu argazkilarik talde horren barrenin, eta hoiek dire edozein ekitalditan joaten direnak argazki gateitzera, eta hoiei esker ere baditugu guk ekitaldi desberdinetako argazkik, eta tarteka ere beraiek arduratzen dire pixkot antolatzeaz, bai argazki lehiaketa, edo epaitzeaz, edo ez, orduan, leheno bino, gauza gutxiago egiten dituzte, bino hala ere segitza dute lan ingurekin, Eta, bazkenin urtetik urtera batzutan funtzionatzen du gauza bate, bertzea ez, eta Jon Barrazara pixko asmatzen ez, zer den, garai bakoitzin edo urte bakoitzin funtzionatuko duna, ez. Pues, oroitzen naiz orain dela urte batzuk, justun pandemia garaian eta antolatu zela, garai batin hemen bazen xake talde potente bat, gero galdu zena, eta gaur egon ez dena existitzen, bino, pixkot hori ideia nagusi hartuta bezala edo horren bueltan, orain dela urte batzuk pandemia garaian antolatu zen mailoko txapelketa bat, musa, pintxazo, ezakitze xakea ere uste dut bazela, baziren mailoko desberdinak eta horren txapelketa bat egin zela. Eta garaien izan zuen kriston arrakasta. Urte hortan, uste dut 2021 bat zela, eta izugarrizko arrakasta izan zuen. Gero berriz ere antolatu genuen 2022an, eta ja ez zuen arrakasta bera izan, eta ez dakit eren bat apuntatu zen, ez? Berrogeialdiko txorabioa zen. Hori da, eta nik uste zela, garai hortan pandemia funtzionatu zula, ez zagolako bertze ekitaldirik inun, 2022an aldiz, ja Euskal Herri osotik mugitzen altzinen, ez? Eta ja gauza desberdina zen. Eta horrelakuk badire, urtetik urtera badira gauza batzuk batzutan erraten zula, ez dakit, edo ez duten ulertzen ez, ez duen funtzionatu honek aurten, lehen urtin, bira, eta batzutan izaten da ez dugula esmatzen egunakin, datakin, ez? Bai, aldagaiek die berezi infinituak. Bai, eta saiatzen gara, noski jartzen, eta berze izanen da, jendiri aditzen, eta modu hontan egiten badugu, hau aldatzen badugu, eta batzutan ere, ez duzu asmatzen, Bino, bai, horrelakuk beti urtero egoten dire, horrelako gora berak. Eta 84 urtetan, pentsa, bai. Bai, batez ere erran nuke hortako dela, irausteko egiten dugun guzia, eta egiten dugun guziaren berri ere emateko, Eta orain
adibidez beti gazte hastin gaude, eta ekitaldi desberdinak antolatu ditugu, eta horren berri emateko edo oroitarazteko, gaur oroitu hau dugula, edo zekitze, hortako haunitz balio digu, gero harremanak edukitzeko bertze klub batzukin, aurten suertatu zaigu bertze futbol klub batzukin harremana egin dugula, edo edozein gauza galdetu digutela sare sozialen bitartez, ez? Azkenin bata bertziri segitzen diogu, jarraitzen diogu sare sozialetan, eta horrela ikusten dugu ez, bertzik egite dutena, eta alderantziz guk egiten duguna ere ikusten aldute bertzik. Eta hor, anekdota bezala edo, lehen urtin pasatu zitzaigun, eta ez soilik horrekin, guk aldizkari bat ere egiten dugu urtin bitan, eta hor agertzen da, urte erdi hortan, beti gazek antolatu ditun gauzak, argazkikin, elkarrizketa batzukin, klubeko protagonistekin, edo bazkide batzukin, eta pasatu zaigu, lehen urtin Gipuzkoako Futbol Federazioak eman zegoen sari bat, gizarte garapenerako saria, hain zuzen horregatik, ez? Antolatzen genitun ekitaldi guzti horiengatik, eta gainera hain modu zabalin, ez? Adin tarte hain desberdinentzako, jende mota hain desberdinentzako, eta ez bakarrik kirolan, baizik eta kulturan ere, ez? Azkenin Gipuzkoako Futbol Federazioak futbolangatik izautzen digu, ez? Eta horregatik dugu harremana beraiekin, baina etorri ziren onat klubera, eta hartu zuten aldizkari bat, eta hasi ziren ikusten da, hau ere baduzu, eta joskintza, eta bertzia, eta ez. Eta ikusi zuten zenbat gauza egiten txugun herrian, herritarrentzako, eta gure bazkientzako, ez. Eta deitu ziguten pasaden urteko ekainan, maiatza bukaera zen, demoraldi bukaeran, urtero egiten dute sari banaketa batez ere futbolari bideratua dagona ez, eta futbol talde desberdinak, jokalari eta entrenatzaile desberdinak saritze dituzte. Talde hobena delako, lehiakortasunagatik, edo zein gauza, eta tarten ematen dute sari hau ere, gizarte garapenerako saria dela saritzen dula, klub bat orokorrin egiten du lanagatik bere herrian, eta guk eraun genuen sari hori, eta hori adibidez hortik etorri zen, ez? Gure lana irakusteagatik, kasu hontan aldizkarin, baina beraiek sare sozialetan ere jarraitzen digute, eta hor ere ikusi zuten urtin zehar egiten ditugun gauzak. Orduan guretzat, haitz pozgarria izan zen, haitz pozgarria, ekainan hasieran egiten dugu beti gazteguna, eta hor eman genuen horren berri, eta jendik ere haitz ongi hartu zuen, ez? Eta haitz berexia izan zen, eta adibidez hori ere ekarri zigun, sare sozialetan presente egotia eta gure berri ematia. Bai, lehen erranduan bezala bat ez ere futboltik saiatzen gara, gaztik erakartzen edozein ekitalditan edo bihar denin, ez? Laguntzera. Batez ere juvenil mailatik goti, ez juvenilen talde bat dugu, gizonezkuna, eta gero erregional mailako bi talde, emakume eta gizonezkona, eta saiatzen gara, azken urtin erabaki genuen horrela egitea eta saiatzen gara ez, ekitaldi bat hurbiltzen den egin, arat joatea, mastegira joatea, eta erran bihar ditugu 3 juvenil, 3 emakume eta 3 gizonezko ez, hontan egoteko, eta albada desberdinak, ez, beraiek ere ez nekatzeko noski, guk badakigu zer denez, beti hor egotea eta beti persona berak egotea, ez, laguntzen, eta saiatzen gara, beraiei ere erraten favorez, zu egon zinen lehengun, igual bertze bat albada, ezakitze, eta beraiek erabakitzen dute, euren hartin, eta batzutan errepikatu dute, ze beraiek ere ikustu dute konpromisori ona dela, eta beraiek ere gogoz egiten dutelako, Eta batez ere hortik saiatzen gara gaztik hurbiltzen futbol taldeetatik hor ditugulako gure gaztik, bai. Gure, hori da, baloretatik edo gehien azpimarratzen duguna da gure kluba edo beti gaztez, beti gaztek ordezkatu barra dula mota guztitako jendia, adin tarte guztitako jendia, eta ideologia desberdineko jendiare bai, ez? Azkenin gu irekiak gaude jende mota guztitara, ez? Eta hori da pixkot dugun oinarria edo, ez? Azkenin hemen elkartzen dela jende desberdin haunitz, lehen aipatu dudana, ez? Batzutan ere sorpresak eraunten dituzula, ez? Igual ez duzula batera harremanik persona batekin bertzerik gabe, ez aurre iritziz eta ez bertzerik gabe. Eta batin beti gazek antolatzen duen, edozein ekitalditan elkartzen zara eta izugarrizko harremana egiten duzu, ez? Eta hori da pixkot gure esentzia edo guk transmititu nahi duguna, ez? Eta gero, dela
talde bat kultura sustatu nahi duna, kirola sustatu nahi duna, eta ez lehiakorrak izategatik, baizik eta aisialdirako ez, eskaini nahi dugulako, edozein motatako kirol eta kultur jarduerak ez, eta pixkot hori da, intereseko jarduera desberdinak antolatzia, jende mota desberdinerako, eta beraien aisialdiare hemen pasatzea, gainera normalen doainik dena, ez? Orduan pixkot, bai, hori erranen nuke dela. Gehien bat igual izanen da digitalki eta ez, mugitzen garela gehiago igual leno aktak eskuz hartzen ziren eta karpeta hor ditugun karpeta batzutan ez, sartzen ziren, eta orain gaudenak askoz ez erraxago egiten dugu dena, bueno, internet bidez eta modu digitalean, ez? Eta igual beraiei kostatzen zitzaien gehiago alde hori, ez? Normala da, ez daudelako dituk eta gu hor jaio garelako, ez? Eta pixkot aldaketa hori gehiago bino egia da sistema edo zuzendaritza taldeik funtzionatzeko duen modun ez dela sobera aldatu, gehien bat dela hori. Orain modu digitalean egiten direla gauza gehienak eta horrek ere ekarri digula igual azkartasuna eta errestasunare, ez? Bai, adibidez futbolin, izan genuen erregional mailako taldea goitu zen, Orezko erregional mailako taldea goitu zen 3. mailara, 2021 eta 21-22 denboraldia bertan eman zuen, historian lehen aldiz izan zen, 3. mailan aritzen zirenak, eta, bueno, esperientzia denetik izan zen, esperientzia gogorra alde batetik, konpromiso haunitz eskatu zulako futbolariengan, ez, konpromiso haundi hartu zuten, astetartez ere bazituzten partiduk urte hartan, kasualidadez, eta, azkenin bai izan zen esportzua handia, aitza handia, bino, uste dut esperientzia aitza berazgarria izan zela, eta horrek ere ekarri zuen, gure jokalari bat, oraintxe bertan, 2. ref mailan ari dela Barakaldon, ez? Eta, hain zuzen ere, 3. mailan aritzen ari zela, deitu zioten, ja urte erdila beraiekin egiteko 3. mailan ere. Orduan, batzuntzat esperientzia hitzona izan zen eta gauza handiak ekarri zitunak, eta bertzintzat ere, esperientzia bat, ez? Historian lehen aldiz zen beti gazte 3. mailan zegoela, eta, zakegun ozuak ere berriz ere egonen garen, orduan probestu zuten, eta hitz polita izan zen gogorra erran bezala, baina, ongi. Eta lehen gurtin, juvenilak ere goitu ziren Euskal Ligara. Gainera hori ere esperientzia polita izan zen, ze hasiera baten finala jokatu zuten, Orezko juvenil mailan zeuden eta Euskal Ligara goitzeko final hortara sailkatu ziren. Denak joan ginen, Aratan animatzera, Bergarara, eta galdu egin zuten partidu hori, orduan, galdu egin zuten aukera, baina, haitz polita izan zen, eta hori, eta hortik aste batera edo, uste dut aste batera deitu ziguten, talde batek guk egin ziola Euskal Ligan egoteari, eta guk ere berriz ere izanen genuen aukera lehiatzeko, eta partidu batin, triangular batin, jokatzeko berriz ere igoera. Orduan, guk uste genuen, gaztik eta hartuko zutela ja nekatuak zeudela, eta igual ja ez zutela inbertza ilusiorik, eta alderantziz edan zen, kriston ilusioa intzien, eta gainera ongi egokitu zitzaigun edo, egintzen zozketa 3 talde ziren, oraintxe nahi zoroitzen zebertze 2 talde ziren, baina, 3 artin jokatu behar zuten txartel hori, ez? Euskal Ligara goitzeko txartel hori, eta 3 talde horietako baten zelaian jokatuko zen. Zozketa bat egin zen eta mastegi tokatu zen. Orduan, lesakan jokatu zuten, beti gaztegunin, kasualidadez beti gazteguna zen, eta beti izate ditugu futbol partidu, beti gaztegunin, hori zen, gure futbol partidua hori da, eta jokatu zuten triangular bat, eta irauzi zuten. Orduan, izugarrizko beti gazteguna izan zen, agitz polita, eta beraiek lehen urtin, 2021-2, horra aritu ziren Euskal Ligan. Hori ere esperientzia hitz gogorra izan zen, azkenin maila handitzen da unitz, ez? Hori da, eta talde profesionalak izanen diren jokalarin kontra ari zara, ez? Arrobi potente batzun kontra. Orduan, nahiko nekatuk aritu ziren, 2. batxillerren zeuden naunitz, eta azkenin esfortzu handia exigitu genien, edo beraiek ere beraien bururi, ez?
eta berriz ere jautsi ziren, baina, bueno, nik uste beraientzat ere esperientzia itzona ziren, horietako jokalari batzuk ere fitxatu zuten, denboraldi bat jokatzeko bertze taldeetan, eta, bueno, beraiek ere esperientzia polita izan zuten. Horiek futbolin, gero egia da futbola, erran bezala ez, jende gehien abiltzen duen jarduera da, pino, emaitza hobenak ditugu sokatiran. 20 urte, 25 urte irauten ditu taldik, eta geroztik munduko txapelketa pil batetan egon diren, lehenbiziko gizonezkuk eta gaur egun neskak eta talde mistua ere, aritzen dire munduko txapelketan, eta lehen urtein ekarri zizkiguten 9 domina, eta urten 11. Orduan, historia egin zuten lehen urtein, historia egin dute aurten, Euskal Herriko txapel guzik irabazi dituzte, eta munduko txapelketan ere, lehen urtein gaindi ezina zela ematen zuen hori, gainditu egin zuten ez, eta hor munduko txapelketan egotia eta hortik 11 domina ekartzea uste dut horietatik 5 edo urrezkuk, horiek dire emaitza edo lorpen handinak ditugunak. Eta gero txirrindularitzan, Luciano Michelena dugu gaur egun, lehen urtin munduko 3. izan zela master mailan eta aurten ere munduko txapelketara joanen dena. Orduan, horiek izanen dire lorpen nagusik. Beti erraten dugu, garaipen horietaz aparte gure lorpen handina dela, oraindik ere ez, futbola bezalko jarduera batek elkartzia ez bakarrik lesaka, baizik eta bortziritarren parte handi baten parte hartzia. Orduan hori da, lorpen handina oraindik ere futbolan, gero eta emakume gehiago egotea, gero eta jokalari gehiago edukitzea, gero eta talde gehiago, aurten izan txugu... Hori da, izan txugu 3 talde berri, sortu ditugunak, hainbertze jokalari genitulako, eta hori da, gure eguneroko lorpena, jendik segitzia parte hartzen, guk antolatzea ditugun jardueretan. Pues gauza bera, egia da arrakasta handia dutela iaiat talde egonkor guzik, bai beti gazte, egia da beti gazte kantari, lerro dantza taldea eta irakurle taldeak osatzen dutela iaia persona berak, 3 taldetan daude ia persona berak, bino, beti ere badire berriak eta gero musiko taldea eta joskintza taldik ere badu. Kriston arrakasta orain dela 2 urte edo hasi zen, gogotu zitzaigun antolatzia, batzuk errantzi guten, igual joskintza tailer bat hemen lesakan eta hasiera batean genuen, probatuko dugu, ber jende animatzen den, eta itxaron zerrendata dena eduki genuen, eta 3 hilabete zideki genuen tailerra edo, eta gero pensatu genuen, ikusiko dugu nola joaten den, eta gero bertze 3 hilabetez ere antolatuko dugu, eta pensatu genuen, lehenagotik egondakuk ez zutela lehentasuna izanen, ze egon bazein jendia gelditu zela plazarik gabe, eta ez genuen ikusten, genuen denak parte hartzia eta denek aukera edukitzia ez. Eta, hor ere gehien bat jende bera da, bino, tartein ere batzuk uste dute, bertzik sartzen direz, eta horrek izugarrizko arrakasta du. 2 urtera honten ditu eta nik uste segituko dula, ez. Eta horreren gure lorpen handina da, hori, elkartzia hainbertze jende, hainbertze, adintarte desberdinekuk, eta jende mota desberdina, ez. Eta azkenin, bai, elkartzia euren hartin, eta batez ere, kasu hontan, aipatu dudana, ez, lerro dantzan, beti gazte kantarin, eta emakume pila bat daudela, eta kasu hortan, 3 talde horietan, gehienak jubilatuk dire. Eta beraientzat eskaintzia, astero espazio bat, ez, beraiek elkartzeko, aisialdirako, ongi pasatzeko, gauza desberdinak ikasteko, euren hartin harremantzeko, eta gero badakigu elkartzen direla, bokata bat jatera, edo kafe bat hartzera, ez, eta guretzat hori da baita lorpena hitza handia. Beti gaztetik antolatutako talde batin horrelako esperientzia bizitzea herriko emakume haunitzek, guretzat, aitzona da. Eta gero aipatu dudan saria, gizarte garapeneko saria lortu genuen, Gipuzkoako Futbol Federazioak eskaini zigun antolatzen genituen jarduera guzioengatik eta genuen, ez, sare handi horrengatik, bai parte hartzaile eta bai voluntario bezala aritzen diren, persona sare handi hori genulako eta lortua genulako urtez urtez, 84 urte den ondotik hori edukitzia, eta hori ere izan zen aitz polita, aitz berexia guretzat, eta aitz arro, ez, sentirazten gatxuna, bai.
Dudarik gabe, arazo bat da, kezkatzen gaituna, eta niri bereziki, eta uste dut momentu honetan zuzendaritza taldeen gauden guztiri ere, eta orokorrin ikuste, ez? Azken aldien ere ikusi dugu, zuk erraten duzuna, ez soilik herri honetan, edo soilik beti gazten, baizik eta arazo orokor bat dela, milaka ekitaldi zalantzan daudela, edo zuzenin ez direla antolatuko, ez? Jendin konpromisoa faltagatik, ez? Ez dakiten gaztin arazo bat bereziki, baita ere, bino gure kasun beti gazten ere ikusten da, edo zein adintako jendirik osain zaiola, voluntario bezala, ez? Lan egitea, nik uste hori dela arazo nagusia, ez? Voluntario bezala, jendik ez du lan nahi parte hartu, edo jendik ez du lan nahi konpromesu hori hartu eta lan egin bertzintzat modu voluntario batin. Eta hori arazoa itz larria da nire ustez, ez? Auzolanin egiten diren gauzak eta voluntario bezala egiten diren gauzak ezin bertzekuk dire herri bat osatzeko eta herria izaten segitzeko, ez? Orduan bai da arazo bat, erran bezala orokorra, ez? Hemen ere hurbilen ikusi dugu, Arantzarrok eta horrelako ekitaldik ere urte pila bat eraunten dituztela, eta urten ez dela eginen, eta uste dut pena handia dela. Batzutan pentsatzen duzu, ez? Igual, ez dakit, ohitura aldaketa bat da, eta azkenin ez badu segitzen zerbaitengatik da, igual jaien dirietzaio interesatzen, bino ez dut uste hori denik, ez? Gure hartin ere komentatu da, ze pena den horrelako ekitaldi bat galtzia, ez? Eta gauza bera beti gazten, guri ere haunitzetan ikusten dugu, ekitaldi batek igual ez du sobera ongi funtzionatzen, eta ez da erraz hartzia erabakia bertan bera uztia, ze pena ematen du, ze, badu publiko bat ekitaldi horrek edo ez, eta azkenin hori ez eskaintzia da, publiko jakin bati ez eskaintzia, bere intereseko zerbait. Eta hori izatia, ohitura aldaketa badagolako, edo bertzerik gabe, horrela aldatu barra direlako gauzak existitzen segitzeko, bino, bai, haunitzetan sumatzen dela hori, ez? Jendin konpromiso faltagatik, edo jende faltagatik ezin dela intzinera ateri, ez? Eta hor daudela 2-3 persona tiraka, eta horiek ere nekatzen direla, ez? Eta bai, uste dut arazo larri bat dela, eta, pixkot denan artean konpondu beharreko zerbait, ez? Eta irautsi barra dela, egiten den lana, voluntario bezala egiten den lanak, haunitz ematen dula ere, haunitz ikaste duzula, eta ezin bertzekoa dela herria aintzinera eraunteko, ez? Eta herria antzat gauzak egiteko hori gabe, adibidez beti gazte gabe edo gu gabe, beti gazten voluntario bezala gaudela lani, etzen egone futbolain, bertze jende ez, biltzen duna. Edo etzen egongo bigarren mailan jolasten jokalaririk, ez da? Hori da, etzen inorrere ailetu izanen hortara, ez? Eta bai, hori arazoa hitza handia da, eta pixkot denek ere hausnartu beharra duguna. Bai hemen lanin ari garenak, eta bai kanpotik ere, ez? Voluntario bezala parte hartzen ez dutenak ere, ez? Eta hor bilatu barra dugu pixkot formula ere, ez dakitzein izanen den, ez? Bino bilatu barra dugu pixkot irakartzeko jendia eta irausteko, ez? Bain zuzen ere, hori, haitz beharrezkoa dela, jendik laguntzia, eta jendik bere aldun hori ematia, ez? Gauzak aintzinera eraunteko eta gauzak antolatzeko. Ze batzutan ez gara kontziente ekitaldi bat antolatzeko, ez? Biharrezkoak diren gauza txikik, ez? Batzutan pasatzen zaigu, orain bertan zuzendaritza taldin gauden guzik lanin gaude, goizetan, ez? Eta badire ekitaldi zehatz batzutarako bildu barra dugula, ez dakitze material eta soilik goizetan egiten aldugula, ez? Eta ze importantik diren, jubilatuk dauden gure laguntzaile horiek presegotia hori biltzeko, ze bertzela ezingo genuen hori eduki, ez? Eta horrelako gauza txikik, ze batzutan besatzen dugu, gauza hondik egiten direla, baina ez ekitaldik aintzinera eranteko dire milaka gauza txiki eta milaka gauza txiki horintzat behar duzu jendia. Eta gainera haitz lagungarrik direla, ez? Orduan, bai, formula bat bilatu beharko da pixkot jendia erakartzeko, jende gaztia, batez ere, etorkizuna delako, ez? Eta, bai. Zaila da, bino hor arazo bat dago, noski, eta hori konpondu beharko da, bai.
Errealitate virtuala ingurune digitalera bat murgiltzailea sortzen duen teknologi bada, erabiltzaileei 3 dimentsioko elementuekin elkar eragiteko aukera ematen diena gailu espezializatuen bidez, hala nola, betaurrekoak edo errealitate virtual kaskoak. Errealitate virtualak erabat murgiltzen du erabiltzaile ingurune digital batean, eta errealitate areagotuak berriz elementu digitalak gain jartzen dizkio mundu errealari. Hala nola errealitate areagotuko aplikazioekin smartphoneetan. Errealitate virtualerako gailurik ohikoenak errealitate virtualeko kaskoak edo betaurrekoak dira, ordenagailuetara edo konsoletara konekta daitezkenak, adibide batzuk Oculus, PlayStation. Errealitate virtualak aplikazioak ditu bideo-jokoetan, entrenamendu simulazioetan, arkitekturan, hezkuntzan, turismo virtualean, terapia medikoan eta gehiago. Hainbat industriatan murgiltzeko esperientziak sortzeko erabiltzen da. Ez errealitate virtuala bideo-jokoetatik haratago erabiltzen da, simulazio kirurgikoetarako medikuntzan, ikaskuntza esperientzientarako hezkuntzan eta 3 dimentsioko proiektuak biztarazteko diseinuan ere erabiltzen da. Ingurune virtuala 3 dimentsioko espazio digital bada, errealitate virtualean elkar eraginerako sortua. 3 dimenezko mundu bat izan daiteke, benetako leku baten birsorkuntza edo aplikazio zehaz baterako diseinatutako ingurune bat. Errealitate virtualeko inguruneak gailu batzuen bidez kontrolatzen dira, hala nola esku kontrolagailuen, eskularru haptikoen edo mugimenduaren jarraipenaren bidez eta erabiltzaileek aukera ematen zaie objektuekin elkar eragiteko eta espazio virtualean nabigatzeko. Errealitate virtualean murgiltzen diren esperientzietan erabiltzailea ingurune digital batean erabat sartuta sentitzen da, presentzia eta parte hartze handiarekin. Hori lortzeko 3 dimensio grafikoak, soinu inguratzailea eta mugimenduen jarraipena egiten dira. Erronka batzuen artean daude ekipoen kostua, erabilera luzeko erosotasuna, ikusmenekea, mugimenduko zorabioa eta eduki desegokia. Pribatutasunari eta ingurune virtualetako segurtasunari buruzko kezkak ere badaude. Errealitate virtuala segurua izan daiteke erabilera gomendioi jarraituz gero, hala nola atsedenaldi erregularrak hartzea eta mugitzeko nahiko leku izatea ziurtatzea. Garrantzitsua da adingabeekin kontuz ibiltzea eta erabilera luzea edo desegokia izateko arriskuez jabetzea. Pues momentuz ez gara horta solastu egia erranta eta ez dugu deus ere erabiltzen. Uste dut nahiko ignoranteak garela, ez? Mundu berri hortan eta gai berri hortan eta kostatuko zaigula, pesatzen dut momento jakin batin ere jarri beharko garela eta informatu beharko garela eta ikusi beharko dugula horrek ere eskaintzen digun guztia zer den. Baina momentuz ez gara jarri eta gainera erran bezala, ez? Azkenin egunerokuk jaten dizu eta horrelako gauza berrik ikasteko behar duzu denbora ere eta ez gara jarri hortan. Zerbait ere kuskusiatu dugu, baina bueno, niretzat ere mundu aitza handia da eta pixkot errespetuz ere ikustekoa. Pues ikusi dudanez, kirol kluba unitzetan hasi dire, noski kirol kluba handi batzutan, hasi dire horrelako inteligentzia artifiziala eta erabiltzen errendimendurako, kirolarien errendimendurako, edo bertzerik gabe, zaleak hurbiltzeko, itxetik beratik, zalea hurbiltzeko partidutara, edo beraiek eskaintzen dituzten gauzetara, nolabait bizitzeko, bertan egon gabe, itxetik bizitzeko han baldin bazinen bezala, eta fitxaketak egiteko, eta bai, alde hortatik, errendimendu aldetik, eta pixkot kluba gestionatzeko modun, alde horretatik batez ere kirol mailan igual, aitz baliagarria izaten alda hori da, pixkot kluba esfortzu handirik gabe, edo laguntza handi batekin, errendimendu handia izateko, eta bai, aintzinera eraunteko. Bai, nik uste badela puntu bat ere
gizakiok ez duguna kontrolatzen, ez? Edo bederen niri hori sentsazio hori ematen dit, ez? Pixkot beldurra eta batez ere errespetua, ez? Pentsatzen dudalako edo ikusten dudalako badela puntu bat, igual ez dutena kontrolatzen, ez? Eta gure, noski, beraiek ere azterketa bat egiteko edo erran bezala, ez? Baina igual errendimendurako baliagarria izaten alden azterketa bat egiteko inteligentzia artifizialak zuk ere datuak eman behar dizkiozu. Eta datun kudeak eta horrek neri errespetua ematen dit, ez? Norastaino erabiliko duen datu horik eta ematen dizkiozun datu horik, zuk nahi duzun horretarako ere baliagarriak izaten aldire, bino, bertze gauza batzuntzat ere, ez badago horrelako, limiterik, azkenin guk klub bezala datu haunitz kudeatzen juzu, eta datu horiek horrela bertzerik gabe eskaintzik neri errespetua emate dit, eta uste dut hori ere arriskutsua bilakatzen aldela. Bai, noski, hori erran bezala, gu saiatzen gara beti ere presente egoten eta adibidez gure futbolari txikien artin ere ez, beraien harremana ez izatia violentoa eta horrelako jarrerak ez ditugu onartzen, noski. Eta saiatzen gara balore horiek ere beraiei irausten, ez? Eta balore horiek edukitzen, bai kiroltasuna, bai beraien arteko harremana errespetua, ez? Eta batzutan nire errespetua edo beldurra ematen dit, ez, horrelako mundutan, ez, ematen du mundu paralelo bat dela, ez, ikusi dut, azkenin sortzen altuzula eta kirol kluba haunitzek ere badute, ez, sortua errealitate virtual bat, non beraiek baduten perfil bat, ez, eta iduindu bigarren bizi bat ere izaten aldutela hor, eta jokoak egin, eta beraiek, kasu honetan futbolin, ez, futbol partiduk irudikatu, edo, eta hori, lehen erran bezala, niri errespetua ematen dit, azkenin bigarren bizi horretan zuri ez sartzia, eta zuk ez izatea ez, modua nola bai sartzeko eta kontrolatzeko, zezuk futboltzalean dauden bai kontrolatzen altzuzu ez, egiten duten, erraten dutena, eta beraien jarrerak nolkuk diren, bino bigarren bizitza hortan beraiek daude, ez? Eta seguru gurasuk hor gainen dituztela eta bino beti badago puntu bat zaila dena kontroltzeko. Eta nik uste, hor ere gauza arriskutsuk pasatzen aldirela, ez? Bai, bullyinga, ez? Erraterako. Eta gainera, igual eskapatzen altzaizuna. Edo guri eskapatzen altzaiguna eta ez kontroltu eta gauza arriskutsuk gertatu guk ez diegunin edo saiatzen garenin gauza horiek ez irausten eta holko jarrerak ez onartzen batez ere, ez? Orduan, bai dela arriskutsuan ikuste, kontroltu beharreko gauza bat eta kontuz erabiltzeko gauza bat. Jakinda, zeintzuk izaten aldiren limitik edo ez, eta zen marra ez pasatu eta nola jokatu horre eta beraiek ere konstiente izatea nun dauden, ez? Hori ez dela errealitatea eta horre ezin dutela jokatu bizi realin bezala nahi duten modun, ez? Nik uste dut baietz, aietuko dela momentua igual ez dela gure ardatzik nagusina, edo igual ez dela gure jokatzeko modurik nagusina, bino nik uste dudarik gabe bertze arlo haunitzetan eta bertze leku haunitzetara llegatuko den bezala, onaterea llegatuko dela, eta gainera ikusten baldi badugu onuraren bat dula, gure interesatuko garela, ez, hori erabiltziaz. Betire erran bezala, modu kontrolatu batin, pasatu gabe, ez, eta gure arteko harremanak aurrez aurrekoak galdu gabe, eta horrelako gauzak ez, gure esku hartzea, ez, kendu gabe, bino bai aietuko dela. Eta nik uste gainera, segun eta ze onurak ditun, eta ongi erabiltzeko modua badugu, onuragarria izaten aldela, klubantzat eta gure bazkidintzat ere, zergatik ez. Oraindik ere erramezala nahiko ignorantik gara hortan eta jarri beharko gara, bino nik uste hemendik, epe ertainera edo, ailegatuko dela, bai, noski. Bertzerik gabe, azkenin nik 2 urte iraunte ditut beti gazten lanin, bino haunitz ikasi dutela erraten aldut, ez? Batez ere, ni beti gazteko bazkidea betitik izan naiz, txiki-txikitatik, eta beti gaztek antolatu ditun gauza pila batetan, ez? Parte hartu izan dut,
Bino, hemen zuzendaritza taldin egotik, balio izan dit ikusteko, bueno, ze lana egin duten, gure gurasun generaziokuk, eta zarguk ere noski ez, baina urte haunitzetan zelan egin duten, hau aintzinera eraunteko, antolatzen diren gauzak antolatzen segitzeko, eta 84 urteren ondotik ere segitzeko jende pila bat biltzen, geroz eta gehiago, eta ni aitzarro nago egiten dugun lanaz, eta bertzalde ikusten dut, hor ere aprobetxatu nahiko nuke edo, errateko, azkenin hemen parte hartu nahi du guzia gonbidatua dagola, edo zein modutan lagundu daitekela, ez da beharrik zuzendaraitza taldin egotia edo astebururo mastegin egotia lanin edo konpromiso hartzia aldiro ekitaldi bat antolatzen dugula bertan egoteko, gauza txikikin ere laguntzen aldela, eta animatzen du jendea pixkot, hori gehiago igual ezautzera, ez? Noski parte hartzera, ze hori ere behar dugu, ekitalditan jendik parte hartzia, zerbait antolatzerakun hori ere behar dugu, bino bertzaldin egotera ere animatzen du jendia, ez? Gauza haunitzik hasten direlako, aitz positiboa delako, eta gauza txikikin ere hau aintzinera eraunten laguntzen duzulako, ez? Eta, orokorrin hori, aitz lan polita dela, aitz gustora ilusioz lana dela, bino ilusioz egiten dugula, eta kontrara gauza honitz eraunten jozula hemen egoteagatik, eta hori zanentzen pixko bat. Ni eskerrik asko. Ez zueri. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.